Arritxu, zenbat irratizalek ez ote dute erranen orain, zuik usterakoan, ah, behira hori da, arritxu, horren bertzela azterketa kontatu dizkiguna irratiki. Hau alda, esango dute. Bai. Lehenengo tariko emakume izango zinen, ez da? Euskal Herrian, bai. Eta Euskal Herritik kanpo ere, bai, estaduan lehenengoetakoa eta Europan ere lehenengoetakoa. Nik gogoan dut, ba, 1983ko turra izan zen nik egin nuen lehen irratirako, 1982an Donostiko irteran speaker lanak egin ditun, eta han etzegoen inor. Ni hasi nintzenean ja ez, baina pixka balenago eta ezain beste urteko aldearekin, emakumeek debekatuta zuten adibidez kotxetan joatea. Eta lehenengoetakoa izan zen, Txomin Perurena, aitzindari horretan, emakumea mekanikoz mozorrotu, buzo, mekaniko buzo batekin, eta kotxean eraman zuen, ba, mekanikaria balditu bezala, mozorrotu eta emakumea kazetaria. Zuko lagu ez duzun behar egizan. Nik ez. 1983koa izan zen zure lehenengo turra, bai, aipatu duzu. Kazetari bezala, bai. Hori da. Urte berezia izan zen ura, ez da? Bai, Indurainen hirugarrena, pentsa, oso polita. Pentsa, turrera joan eta euskal ziklista baten garaipena kontatzea, kantatzea eta gozatzea, ez, barrutik bizitzea, bai, izugarrizko, esperientzi ahazte zina. Bizi behar izan genuen adibidez, Indurain azken egunotan gaixorik, sukarrarekin, eta hori isilpean gorde behar izan genuen, oso jende gutxik genekien, ba, hori, pistarik esen mateko aurkariei, eta dena bukatu zenean, eta behin irabazi, eta ospakizunak hasi zirenean, orduan, estanda egin zuen notiziak, azken egunak nola eraman zituen Miguelek. Epika handiagoa, beraz, ez? Askoz handiagoa. Nola nahi ere, honek adierazten du ere, konplize izan zaretela, batzuk behintzat, ez? Kazetari izateaz gain. Bai. Hombre, beti jakin behar duzu, ez? Bereizten lagun bezala edo kontatzen dizuena eta profesional bezala konta dezakezun. Eta datorren urtean, 2023an alegia, turra Euskal Herrian izango dugu. 2023an, uztailaren batean ekinen diote txirrindulariek Frantziako turrari. 2031 urteren ostean, berriro ere Euskal Herritik abiatuko da turra. Bertan emanen dituzte lehen pedalkadak. Lehenengo etapa Bilbon hasiko da. Helmuga ere Bilbon. Bigarren etapa Euskal Autonomia Erkidegoan barna jokatuko da oso osorik. 110 kilometroko ibilbideak Gasteiz eta Donostia elkartuko ditu. Hirugarren etapan Gipuzkoako kostaldia izanen da protagonista. Nola jaso duzu albistea? Bueno, pixka bat gogoratuz, 1982ko Donostiako irteera ere, ez? Erlojoaren aurkako, oso erlojoaren aurkako jendetxoarekin, polita litzateke, ba, etxeko taldeetako bat behintzat horri izate, horretan laguntzen baldin badu, ba, gaitzerdi. Ea, horrek bultzatzen duen ziklismoa eta bultzatzen duen hemengo egoera ere.